Bueno, gaurkoan ja iritsi da egun handia, ja kontzerturako prestatzen ari zarete, zuek Tolosaldekoak izan da, xarma bereziri baldu gaur Tolosan abesteak. Bai, bai, asko ez asko. Bai, ze gaina, bueno, aurreneko kontzertua da, eta hemen etxen jotze honek ilusia ematizu. Betere laguna, familia, guztiak hemen ez? Bai, alax izango da, ez? Etxeko guztik, lagunak, kuadrillakoak, lankideak, bueno, inguruko benetan apreziazio gaitune jendea izango da inguruan eta horrek poza ematen digu. Baina beti ere, eserlekuetara begiratuta ezagunak ikuste horrek nerviosismoa mugitzen aldu. Bai, asko, nahi gaina, erreparo pixkat emateitez, jende ezagunan aurran kantatzeak, baina, bueno, bere xarmare badu. Eta kontzertuari begira, zenbat abesti egongo dira gaur ikusgai? Bai, guztia 18-20 bat edo izango die. Eta bai, bueno, lehengoan esan genuen bezala, estilo ezberdinetako musika izango da entzungai. Eta, jendearen gustokoa den. Eta zue balduzue bereziki abestiren bat, ezberdin sentitzen duzuena, edo? Hombre, adibidez, bakoitzak bakarka abesti bat abestuko du. Eta, abesti horren aukeraketa izan da, baita bakoitzak gustatzen zaion estiloa edo abestiaren arabera, bai. Orduan, bai, hoi bai dela bakoitzantzako garrantzitsua edo bestea. Eta kontzertu edagokienez, ja prestituzue kontzertu gehiago emateko? Bueno, badakigu udaletxe batzuk interesatu diela proiektu honetan, baina, guaindik ezin dugu ezer esan, eta bersiotziko dugu, buru belarri gabiltz, gaurko emanaldi honekin, eta ikusiko dugu hemendik aurrea ze gertatzen den. Zue ezagunak egin zarete zue bion artean abesten, baina nondik etorri zitzaizuen grin hori abesteko edo zue bien artean abesteko gogori? Nik uste igual Atxonan gatika, torreko zaigula, ze Atxona musikoa deu. Tolosako bandan jo izan du urtetan, eta gero musika irakaslea izan da baita. Eta gero, ez dakit, txikitatik beti afizia izan dugu musika jotzeko eta baita abesteko, eta gu baina aukera izan dugu, eta hemen gaude.